Y esto es Munduaren amaiera. Va. También nos invitamos, ¿eh? Zaitasun honetan bakoitza bere horretan munduaren amaiera iritsi egin da. Eta hundia izan da izileko zuntziketa, dauden milioika zatia galdu egingo dira. Argia itzali egin da eta hotza dago barrena. Munduaren amaiera astun nire gainera. Baina ezin ies egin utzunen.